Ramon, garrantzi handiko gerrakintza bat gogoratu nahi dezue, eta ekitaldia igandean izango da Handia Kultur taldeak antolatuta. Zer izango dugu ikusgai igandean? Aurrena esan behar da izu, ospatzen dugula Tolosan gertatu zen. Ekintza nagusi bat, batalla bat, odoltze bat, independentzia gerran deitze zaion hortan, baina Euskal Herrian zen, ez zen independentziaren gerra, izan zen dependentziaren gerra. Azkenean, espainoli independentziak ekarri zigun gure dependentzia. Han galdu ziren gure fueroak eta gure estruktura politikoa. Osea, hori ospatzean hola baita izu, parregin beharrean luto hori gine. Baina, bueno, hemen gertatu zen Tolosan, oitako odolto bat, eta zergatik ez nola baita hori sartu herriaren tradiziotan. Eta nolatan bururatu zitzaizuen horrelako jai bat edo antolatzea? Hori burutatu zitzaion Jose Antonio Rekondori, bakizu medikua, baina oso historiari trebea, asko sartu da Tolosako historian eta frantsesen garaian eta abar, eta pentsatu zuen, zergatik ezin tanborra bat, alarde bat, zerbait. Irun egiten duten bezala, guk ere zergatik ez dugu Tolosan guria izaten da. Bueno, jende asko saiatu da, eta datoren gandea ikusiko dugu. Zer gertatzen da, baina beti argi izanik hau dala gerra dependentziako gerra Euskal Herriarentzat, ez independentziakoa. Independentziakoa espainolentzat, guretzat dependentziakoa. Prestak eta lan handiak izango zen juzten, arropak eskuratzeko, entseioak egiteko, nola joan da guzti hau? Hor, Jose Banitu durekin duen lan gehiena, eta lan sakona eta ona. Eta gero, izan ditugu Donostiko zenbait eta alden laguntza. Ganber uniformeakin eta datoz, eta artilleriakin, eta bar, eta gero Tolosako banda. Tolosako bandak ikasi ditu, garai hartako martxak jotzen. Beste Beethovenek egin zuen martxa, Batalla Vitoriako martxa, eta inglesen martxak, eta frantsesenak, eta hor, sorpresak izango dira. Garai hartako giroa nolabait mamitzeko eta jastatzeko. Beraz esan, gogotsu eta ilusio zaudetela ez da, eta sorpresak izango direla. Bai, eta nik uste eta izu, nolabait polita dela. San Juanen bizperan, hori egitea urtero.